Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ostirala iritsi da. Gaur, benetan uda usaina dago, eta bigarren kafean ospakizun gogoz gaude. Noski, ofizialki udan gaur sartzuko gara. Eta Tolosan, herriko jaiak ere hasi dira jada. Hemen festak eta beste toki askotan ospakizunak, egune zein gauez. Zer berezia den San Juan gaua eta zer luzeak izango diren hemendik aurrera gauak. Zure eskutik debekaturiko egin Tiroka dabiltzan aurrak jolasetan ikusi Preso gitenen itzenean Arresiak zutan ikusi Da zure jatu darako gau luzeak abestionen akordea Da zure jatu Euskal Herriko gailurrak zutik haudenaren seinalea Bere zaintzinako jatorria duen jai garrantzitsua da. Ipar hemisferoan udako solstizioarekin hasiera dela eta ospatzen dena. Jatorri paganoa badu ere, Erdi Aroaz geroztik San Juan izena jarri zioten kristau santu batengatik edo. Gaurko eguneko ospakizunek eta herrituek antzinako Europan dute jatorria. Bereziki zelta tradizioa duten herrialdeetan du garrantzia. Horregatik Euskal Herrian ospatzeaz gain, Irlandan eta erdialdeko Europako herrialde batzuetan ere izaten dira jaiak. Bakoitzak bere ohiturak izaten ditu eta zer iruditzen zerrenda txiki bat egiten badugu. Horrela gainera, beste batzuk ere dituzten ohituraren gustatuz gero, guk ere egin dezakegu. Euskal Herrian esaterako, sendabelarren, suaren eta sorginkerien gaua da. Horregatik toki askotan su erraldoiak izten dira gauean. Baina sugarra dira Bantaiak dio Aldatu egin zara Baliteke egia izatea Maitia Itzek ez dutega Konpontzen Su erraldoi horietan objektuak erretzea da erritual ezagunenetako bat. Gainera askok paperetan idazten dituzte haien beldurrak, iraganeko akatsak eta abar, eta sutan erretzen dituzte. Horrela, energia txarrak edo kontrakoak uxatu nahi izaten dituzte. Badira aurkako egiten dutenak ere, gau hau zortearekin lotzen dutenak eta desirak eskatzen dizkiotenak suari. Era ezberdinetara egiten dute hori, paperetan idatziz edo zuzenean suari eskatuz. Nire inguruan ordea beti emanen izan dizkiogu suari hiru buelta bera. Eta hola sorte ona dugu. Orain duda bat sortu didazue. Zer egiten dute zutara ikasturteko apunteak botatzen dituztenek? Desirak eskatu hurrengo kurtsorako edo energia txarrak haien bizitzatik usatu? Dena delakoa egiten duzuela, mesedez, ez gerturatu asko zutara eta kontuz sua etxean egitearekin. Ez dugu inor larrialdaetara bidaia egitean aieta. Jakata prakalodiak soinean zangoetan Eskularruak ez tutututu malgutik heldu Suhiltzaile bombero izan nahi dutututik heldu Bozgorailutik entzun da larrialdia bisua Taupoka daukat bihotza nonbait piztu da sua Barratik irristan jaitsi igo azkar kamioira Sirenaren hotsa zuganagoaz Nino sirena Nino dizpiratzu azena Noni, kendu paretik Kamioiak kendu pasazerik Agian jarraian kontatuko dizuegun errituala askonentzat baliagarria izango da. Beraz, ondo entzun, honen bidez dirua erakartzen baita. Bai, kontatu, June, kontatu. Agian nik egingo dut eta.
Begira, gaur gauean, 12etan, poltsa batean sartu beharko dituzu. Zentimozko txamponak eta bileteren bat, iman bat eta txintxarri bat. Gero, poltsa ariarekin josi eta gogokoen duzun lekuan utzi behar da. Hala ere gomendagarriena poltsoan edo poltsikoetan eramatea da. Eta berez hori bakarrik eginez dirua erakartzen da. Berez, saiatuko gara, ez da? Must be funny in the rich man's world. Monday, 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 always Sunday in the rich man's world. All the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world. It's a rich man's world. Kostakoentzat beste ohitura edo herritu bat. Askorentzat itsasoak sendatzeko almena du urteko egun guztietan, baina bereziki San Juan gauean magia edo gertatzen da eta itsasoan bainatzea ona dela diote mitoek. Erritual hau arima garbitzeko eta minak sendatzeko egin ohi da. Gainera, itsasoan gaudela aprobetxatuta, bada mito bat dioena 9 olaturen gainetik bizkarrez salto eginez gero, emakumeek emankortasun handia izango dutela. Lotura handia du udako solstizioaren gauak itsasoarekin. Azken ohitura bat ere badago eta. Aurpegia itsasoko urarekin garbitzea ere oso ezaguna da, batez ere Andaluzian. Errituala hau burutu nahi baduzu, gauerdian hasi beharko duzu eta hala, urteko gainerako egunetan osasuna eta edertasuna mantenduko duzu. Itsasoko olatuek eskutitza ekarri dute, zure hitzak irakurtzen, gehiago naiz maite nintzen. Norbaitek itsasoan gauez bainatu nahi ez badu, edo suaren inguruan festan ibili beharrean lo egin nahi izanez gero, bada erritual bat loarekin eta patatekin lotura duena. Barkatu, lo eta patatak. Plan polita dirudi. A ber, itxaron, patatak ez dira jateko eta. Erritual hau egiteko lotara joan baino lehen 3 patata aukeratu behar dira. Bati azalak kendu behar zaio, beste bat markatu egin behar da, eta 3. osorik utzi, lotara joaterakoan buruki azpian sartu eta esnatzerakoan bakarra hautatu behar da. Bale, 3 patata, baina horrek zertarako balio du, ez dut osan du ulertzen. Orain ez alduko, azalik gabeko patatak zorte txarra simbolizatzen du. Markatutako patatak esan nahi du zure bizitza une positiboen eta une negatiboen artean txandakatuko dela. Eta azkenik patata osoak zorte ona simbolizatzen du. Si el hombre viene de la patata. Esta teoría es incuestionable, lo de la patata es un hecho palpable. Como la patata del polvo nacemos y a él regresamos siempre que podemos. La piel se le arruga al tubérculo viejo, también con los años nos cuelga el pellejo. Y cuando se... Uzta onak erakartzeko eta lurrari emankortasuna eskatzeko irrituala ere badago Euskal Herrian. Gauean, kandela bat piztu behar da, eta hondartza batean, gustatzen zaizun toki batean, edo bestela erdi-erdian lurperatu. Ahalik eta denbora luzen irengo duen tokia bada hobe. Hala errituak funtzionatzeko tarte handiagoa du, eta gure lurra emankorragoa eta oso esongurragoa izango da. Agian hau egin berko dugu mundu osoan zehar, horrela pixka bat bada ere gure planeta laguntzen dugun. Bada laguntzeko beste modu bat ere, gaur gauean hondartzetan parrandan arituko zareten guztiek zaborra etxera eramatea edota behintzat kaleko zakarrentzietara botatzea. Kantuz egin ez geroz munduan sorzian, kantuz egin behar dut ontsala zilzian, kantuz emaiten badau jenkoa grazia, kantuz idekiko dau Jean-Pierre katia, kantuz egin dezadan zeruan txarzia.
Gu herritu eta ohituretan sartu gara, eta festarako gogoa sartu zaigu da, baina oraindik saioa dugu egiteko. Ai, egia. Gaur, agurtzane belauntzarenekin Mozambikera joango gara, eta bertako hondartzak, itsasoa eta kultura ezagutuko ditugu. Josen bidia, Eta Magikoiko etxea joanena etorriko da kafe hartzera eta argitaratu berri ura jaten liburua aurkezteko. Eta Maialente Jabiderekin udako abestien bigarren atala izango dugu. Ba, gaur, ekainak 23 ditu, San Juan egunaren bezperatan gaude, ostirala da, eta guk parrandarako sekulako gogoa daukagu. Ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, bi txirikordakin, bi trentza ederrekin, June Romatet Ibarguren. Atxaldeon. Eta zuekin, sekulako melenarekin, Mai Gorostiaga Pozo. Kaixo, koko naiz, eta gaur sua eta euroaren arteko diferentziak azalduko izkizuek. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Zu argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean bihar izan. Esan bezala, ongi etorri bigarren kafera. Bigarren kafeak 600 eta 15 saioa du gaurkoa, ekainak 23, arratsaleak 4 eta 17, laster 4 eta 18, eta gu hementxe gaude mai honen bueltan 3 pertsona, baina txatean beste inbeste. Handitan zer izango garen, hemen edoan, zu argitan. Eta San Juan bezpera denez oso aproposa iruditu zaigu Janus Lesterren Su Argitan entzutea, gaur gauean Su Argitan egongo baikara. Eta ziur zuetako asko baita ere. Eta mamu guztiak zua itzali dezaten. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Saio honetako entzule berria balin bazara ez duzu jakingo, egunero maite dugun zerbait aipatzen hasten dugula saio txiki polit hau. Orokorrean guk kontatzen ditugu, maite ditugun, maite ez ditugun gauzak, baina batzuetan tarteka txatetik ere zuek bidaltzen duzu zuen maite duta. Gaurkoan, Gorka izan da lehenengoa eta idatzi du, nire maite duta da, gaur gauean Hernaniko danborradan estrainatuko naizela, ze poza, gora herriko danborradak. Zer Gorka, aritu altzara ensaiatzen, gaur parranda duzula badakigu, guk Tolosan ere parranda egingo dugu, ez dakit Junezuk parranda gau edukiko dizun gaurkoan? Nik parranda ez, baino Su Argitan egongo gara, ziur. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zu
zuekin Ba, orduan kontatu zer maite duzun. Ba, hor nabilen bueltak agia esan, azken momentu arte enaiz konturatu maite duta behar nuela. Ara. Baina hainbeste aipatu dugu gaurko gaua sarreran, eta ohitura eta tradizio ezberdinak, nik gaur goizean nindoan nik zaintzen duan aurretako bat eskolara eramatera, eta konturatu naiz, gure herrian badela beste ohitura bat, jartzen dute herriko plazan, lizar oso luze bat, esango nuke lizarra dela, oso luzea, eta ohitura zen puntan ikurrina bat egotea, eta ea nork hartu zezakeen, eta beti egoten zen bideo ikusgarriren bat, norbaitek harrapatzen zuen, norbait saiakera egiten hasten zela, eta bapatean puntaraino iristen zela, eta ikurrinarekin jaisten zela plazara berriro, eta bideoiek ikusgarriak ziren, lastima, eta normala da, segurtasunagatik ja ez dute ikurrina jartzen, bestela zerbait gertatuko balitz, agian eluke eta jendea eukiko inguruan laguntzeko, baina asko gustatzen zait tradizio hori, eta ikustea lizarra hor, eta gaur gauean egongo den sokadantza horren inguruan, asko gustatzen zait. Eta zer maite du Mai Gorostiagak? Gaur ekartzen dut maite duteza, hortik nabil, Kriston paradoxa buruan, azken egunetan, munduan gertatu diren gauzekin, ez? Askotan, eman dezagun, ez? Lizarroretara igotzen dena, esan dezakegu titan bat dela, oso fuerte dela, oso altxua edo, ez? Mitologian maite dudala, askotan aipatu dut, juten bagara Greziara, eta hango mitologian, titanak, Olimpopoko jainkosen aurretik gobernatu zuten alegiazko jainkosak altxuak ziren. Horren barruan, Zeo, Krio, Kronos, Hiperion, Jabeto, Ozeano, gero titanideak, eta horrelakorik, ez? Guain dala, ez dakit, 100 urte, 1912an, itxasontzi handi bati jarri zioten izen hori, Titanikoa zelako, oso indartsu bat oso handia, eta ondoratu zela izeberg batekin kontra jota gero. Guain dala egun batzuk, ez dakit, urpeko tramankulo hori jetxi dala postildako, alde hortatik, ezer esatekorik, bezarka handia familikoi. Baina bai egia da, kriston paradoxa nire buruan daukat, porque guain dela marregun, Grezian, justo Grezian, mitoa sortu zen lekuan, beste itxasontzi bat ondoratu zela, ustez 500 pertsona barruan, 78 hildako ofizialak, ia 200 desagertutak, guardakosta sortik ikusten eta laguntza pasiboa, aipatzen ondoratzen ari dela, baina inor ez da gerturatzen, beste titan urpekoarekin, bai Kanada, Estatu Batuak, Inglaterrak denok bidali dute laguntza, naiz eta 3.000-4.000 kilometro izan, Mediterraneo ez da oso handia, eta inbeste herrialde inguruan dauden, eta gure laguntza pasiboa izaten bada, nire buruan ezakit, galdera asko, erantzun gutxi, eta titan batzuk aipatu behar baditut, Aita Marikok izango ziren, atzo bai 172 erreskatauta, eta beti hor prest laguntzeko, eta argi ditut, nire titanak zeintzu dira eta maite ditut, baina paradoxa handia sortzen didate. Nik aipatu beharko dut, nire maite duta, eta auzolana aipatuko dut, Aita Mari bada, tamaina erraldoieko auzolana, baina gaur auzolan txiki bat aipatuko dut. Gure herrian ni Tolosarra naiz, eta Tolosan badaukagu Facebookeko talde bat, bertan Tolosako jende asko dagoena, eta aipatzen dituzte, jendeak idazten du, zer gertatu da, ez daki ze kalean, zergatik dago kalea moztuta, beste batek aipatzen du, zenbat zarata egin duten gaztek gaur gauean, pixkat denetarik egoten da talde horretan, baina batzuetan oso gauza politia gertatzen dira. Duela egun pare bat, pertsona batek jarri zuen txakurra galdu zuela. Eta ea norbaitek ikusi ote zuen, edo laguntzeko mesedez, txakurra galduta zegoela eta txakurra berreskuratu nahi zutela.
Eta bueno, jendeak, nik ez dakit zenbat Facebook kontutan ikusi dudan txakur horren argazkia. Jendeak benetan esan zuen, benga, guazen elkarbanatzera argazki hau, guazen ezagutzera ematea zer gertatu den, txakur hau desagertu dela, zonalde honetan desagertu dela, eta jabeak, txakurrarekin elkartzeko desiatzen daudela. Eta atzo, jarri zuen, txakurraren jabeak, azaldu dela txakurra, etxeko portalera, etxeko atarira, joan dela, argalago, nekatuago, pixka bat zaharrago, egun pare batzuk pasada badira ere. Eta eskerrak ematen herria nola, hori ez, zelako mugimendua sortu den txakur hori topatzeko, eta hori zoragarria iruditu zait, hainbeste jende elkartuta, ezagutzen ez duten txakur baten bila aritzeko, beraz, hor maiteuta. Eta elkarbanatuta gure maite dutak, lehenengo gonbidatuari paso eman barko diogu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bagoaz. Gure musikak etorri nahi balin badu gurera. Geratu zaigu ordenagailu alo. Musika entzuten jarrituko dugu bitartean, gure gonbidatu xili-xili dago. Alapeko zagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruliruli, txirulirula, nor kantatuko te du soinu txori. Txiruliruli, txirulirula, nor kantatuko te du soinu txori.
se agarraren puntan. A la peco se agarraren puntan. A la peco se agarraren puntan. A la peco se agarraren puntan. Gelditu makinak. Pasaden asteko eurite lokalizatuek ibaien lehen eratzea zizketan harrapatu gintuzten. Ondorioz, temperaturen gorakadak zertan harrapatuko gaitu? Bada zentral hidroelektriko txikien garaikidetasuna zizketan. Bide beretik jarraituko dugu izan ere Timako errotazar indarratxeko German egiluzekin izango dugun elkarrezketa asko aibisate ikerlarekin izen genuenaren osagarri dugu. Jarraian berriz, Arantxa Idieder kolaboratzaileari irikiko diogu Konpuerta, Ubidea eta nahi duen guztia txirrindola elkartea ezagutaraziko baitigu Peñat Blazquez kidearen bidez. Indar sintetikotik abietuta beraz, Gelditu makinak saioaren 3. denboraldiko 33. saioa. 3-3-3, kolkoa bete, asteragoaz. Jada entzungo dituzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Etxebeltza zerriko alargun zoroa egunez ezageriko gaua zirtetzen sorora. Etxebeltza zerriko alargun zoroa. Gure hurrengo gonbidatuak iristen diren bitartean, guk gaurko egutegiari so jarri eta ikusi dugu San Juan bezpera izateaz gain, bazela egun bitxi bat. Bai. Gaur nazioarteko alargunen eguna dela. Bai, gainera esango nuke alargun emakumeen eguna dela. Zakit, berezia da. Kurioso. Eta pentsatu dugu Estitxuru Pinatxoren alargun zoroarena oso abestia proposazela gaurko eguna aldarrikatzeko. Izan ere, milaka
ze milioika abesti eskaintzen zaizkio, maitasun hasiberriari, ez? Topatzen duzunean lehenengo aldi zure bikotea, edo ezkontzen inguruko abesti asko daude, eta agian ez daude inbeste alargunei buruzkoak. Eta hori gertatzen da, asko bizitzan bi gauza daudelako ziurtatuta. Bat jaio egiten garela eta bestea hil egiten garela, eta beraz, harreman bat daukazunean, agian, ohikoena da, ez hiltzea elkarrekin. Bat beste baino lehenago hiltzea eta orduan bestea alargun geratzea, eta orduan guk konturatu gara alargunei buruzko abestiak falta egiten direla, ze agian behar dute alargun gelditzen diren pertsonek artean murgildu eta topatu, beraiek hitzetan jarri ezin dezaketena, abestietan topatu, olerkietan, ipuinetan. Eta beraz, ikertzen hasi gara. Zenbat abesti egongo dira euskeraz, alargun hitza aipatzen dutenak. Gutxienez, badakigu 23 daudela. Hainbeste? Bai. Badira. Pentsatzen dut gehiago egongo direla, jendeak idazten ditudelako abestiak bere hien etxetan eta gero ez dituztelako elkarbanatzen. Beraz, gehiago egongo dira. Baina 23 baditugu Estitxuren alargun zoroarena entzun berri dugu, eta Mikel Urdangarinek Uhartea abestian ere aipatzen ditu. Gure amets alargunei agur esan da sokak hautsi. Ametsak alargunak izan daitezelako baita ere. Zeruak eta urak bat egin zuten Euskaldunen uhartean ala bizi-bizia gura bizia rengatik arriskatzen du bizia gura bizia. 23 abesti, bastante direla iruditu zaigu, pentsatzen genuen gutxigo izango zirela, baina oso gutxi dira alderatzen badugu alargunen zenbatekoarekin. Bai, 285 milioi dira emakume alargunak estadistiken arabera, noski aldatzen joango da, baina hori da, eta 115 milioi, horietatik 115 milioi, bizi dira pobrezian. Wow. Potente, bai, eta askotan, ikustezinak bihurtzen dira, portzentaian esango nuke, gizonezkoen ez da inbesterako izango, eta ikustezinaren artean, ikustezinenak, noski. Jakin nahiko nuke gainera horietatik zenbatek dituzten aurrak zaintzeko, eta jaten emateko, eta egora zaian. Ze eskubideak dituzte alargunak galditzen direnean, ze kondiziotan bizi dira hortik aurrera, asko dago ikertzeko ez. Jainkoaz bezain, satan beltza zoroitzen Euskaldunen uhartean bizi-bizia Euskaldunen artean
bizi-bizia eta lur egazti eta animalia berriak hazi ditugu eta gure amets alargunei esan da sokak hautsi eta izteak gure oiala zabela bete. Aipatu dugu milioika direla alargunak munduan, eta horietatik asko erdia pobrezian bizi da? Bueno, ia. Ia erdia pobrezia egoeran bizi dela, eta horrek badu arrazoi bat atzetik, ez? Eta horrek badu emakume horietako asko senarra hil aurretik zaintzara eman dutela beraien bizitza, eta agian ez soldatapeko lan batera, eta senarra hiltzean hori kudeatzea oso zaila delako, ezagutzen ditugulako horrelako kasuak, eta oso zaila da egoerari, eta zaintzara hainbeste ordu eskaini ostean topatzen zarenean, egian diru zorran ez daukazula hainbeste dirurik, naiz eta lan ugari egin duzun zure bizitza guztian zehar, hori ere bada dolu moduko bat. Eta horregatik, zaintza sistema publiko eta komunitario baten alden, zaintza eskubide kolektibo baten alde, Euskal Herriko mugimendu feministak greba feminista orokorra deitu du azaroaren 30. Esan bezala, zaintza eskubide kolektibo baten alde. Azaroaren 30. privatizazioaren eta merkantilizazioaren aurka, eta zaintza lanetan eta sektore feminizatuetan baldintza onartezinetan bizi diren emakumeen eskubideen alde aterako gara kalera. Eta egungo sistema mantentzen dutenei ardura eta erantzukizuna exigiteko diegu. Alguien eukan dena bukatu da. Finean, bizitza duinen aldeko borroka bat da hau. Bizitza osoan zehar zainduak izateko eta konpromiso berdina zaintzeko eskubidea lortzeko. Eta hori esan bezala, azaroaren 30. aldarrikatuko duguna. Dezkaferik ez baina maitasuna tonaka Baionako lehioan Otsaiak 11 Martxoaren 8 iragarri zuen Euskal Herriko mugimendu feministak udazkenean greba feminista orokor bat deituko zuela, zaintza eskubideen alde esan bezala, eta duela bi egun, eren egun jakin genuen bazuela data bat greba horrek, esan bezala, azaroaren 30, osteguna izango dena. Denbora zaindu irri egiten ikusi zaitu. Gainera, mugimendu feministatik aurreratu dute dagoeneko martxan jarri direla, lanean ari direla, eta herri eta auzoetako asanbladetan antolatzen hasiak direla dagoeneko, eta deia egina izan zuten denok batzeko antolakuntzara, atzo aipatzen genuen bezala,
Gero, egun potolo horietan benetan guztion eskubideak aldarrikatzeko edo guztion bizitzak ospatzeko aurretik lan asko egin behar delako eta 6 esku 2 baino askoz gehiago direlako. Alboan bilagu Irun berri iraia Beraz, ez azto. Azaroaren 30 hitzordu bat daukagu. Datozkit burura eta zigarroaren kea ireki ez izteko denbora zaindu aita Zuena da garaipena eskerrak bideari da eskerrak bideari da eskerrak Ez dakizu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzen. Atzo, saio honetan, tarte bat eskaini genion Arizkun Rock jaialdiari. 9. edizioa zuen gaurkoa, ekainaren 23 ostirala, 10 bat izena jarri zioten azkeneko edizioa izango zelako momentuz bederen, eta jaialdiaren historia errepasatu genuen, hitz egin genuen nola 2014an sortu zen, nola nekeak eta errelebo faltak behartu dituzten antolatzaileak jaialdiari agur esatera, eta nola gaur egitarau mardula zeukaten antolatuta ospatzeko, naiz eta azkena izan, ez zutelako tristuratik egin nahi, baizik eta festa girotik. Traketxetan mintzatzearen aerez Entzun berri dugun ibilbedi taldea joatekoa zen, entzuten ari garen Olaia Inziarte joatekoa zen, eta sekulako festa zegoen antolatuta. Kanpaleku, otarteko eta parranda giroarekin. Maitasunak izan dezan berak baino leku hobea ama. Auspotu zintuztegun, ea gure entzuletako nor animatzen zen, ara joan eta bueltakoan kontatzeko zerbuzkoa izan zen Arizkun Rockeko azken edizio ura, eta gaur eguerdian jakin dugu eta horregatik kontatu behar genizuela uste dugu atzo kontatu genuelako jaialdia ospatzekoa zela, bertan bera gelditu dela. Beklasekoa izatearen
Emakume bat harrapatu zuen auto batek atzo Arizkungo plazan, eta larriki zauritu zuen. Gaur jakinarazi dutenez, 56 urteko emakumea herrian oso ezaguna hil egin da. Jaialdiko antolatzaileek prentsaoharra argitaratu dute eta bertan jaialdia, azken edizioa bertan bera gelditzen dela esateaz gain, lerro hoiek aprobetxatu nahi izan dituzte familiari eta kaltetuei besarkada handi bat bidaltzeko. Bigarren kafetik ere gure besarkadarik beroena helarazi nahi diogu senide eta lagunei, eta baita Albaro Soule eta Eider Bidegain Arizkundarrei, bien artean antolatzen dute Arizkunrok jaialdia, horrelako jaialdi potoloa bi eskuekin egiten da, eta badakit segulako lana egin dutela azken hilabetetan, azken urtean, esango nuke Arizkunrok antolatzeko, eta pentsatzen dut beraiek ez dutela zalantzarik egin. Segituan erabaki dutela jaialdia etzela ospatuko, horrelako ez behar bat gertatzen denean, horrelako herri batean aipatu genuen, Arizkunak ez dituela ez da iristen 600 biztanletara, beraz denak elkar ezagutzen dute, eta ziur naiz ez dutela zalantza printzik eduki, eta segituan erabaki dutela bertan bera ustea jaialdia, baino badakit beraientzat hori ere gogorra izango dela. Eta agian gaur oraindik ez direla kontziente izango, baina hemendik egun batzuetara, penatuta egongo direla 10 bat jaialdi hau ezin delako ospatu, beraz, Albaro eta Eider zuentzako ere besarkada bat. Arrakasta irinak sobranta falta duzuen mamia, ferraturiko antzarek liberatu egin dituzte zure zaldia. Deus ere ez dute baino ze goxo hartu dute libertadia. Deus ere ez dut baino ez dira zu berrik hiltakin itxikoak dira. Badaki honek badaki ni ez ditzake honetan sartuko, ez derramasteko ez balitz,
Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Gaur esperantza inoiz izan behar. Zer duzu, June? Eske konturatu naiz, leno maite dutak eta hain pozin egoen eta baina batean konturatu naiz buruan neukala maite duan zerbait. Eta nik uste dut, postasun horretatik ez jestearren ez dudala esan, baina aipatzeko moduko gauza dela. Ze, askotan esan nahi digute, beti gai berdinekin zabiltzate, beti ez dakit, antzeko esaldiak entzun behar izate ditugu, nazkatuta zaudetela eta hori guztia, baina pixka bat nazkatuta bagaude. Kontua da atzo gauean, ez dakit, sare sozialetan ikustera iritsi zareten edo, niri pare bat alde izatera da atera zaila danik, atzo gauean Irunen, musikari batzuk zebiltzala, San Juanak ospatzen dira hemen bezala, eta musikariak zebiltzan, gazte asko parrandan, eta emakume batzuk txilobitu hartu eta musikarien gana gerturatu ziren, haiekin jotera. Ze pasatzen, mutil gazte batzuei oso ideia ona iruditu zitzaien, eta nik uste dut benetan sinisten zuten zerbait zela, gaztelaniaz, baina emakumei alde egiteko eta txilobitua jotzen uzteko abesten hasi ziren, eta, azkenean, eraso bat izan zen, eta emakume horiek neko gaizki pasa zuten. Saiatzen gara egunero saio honi postasunez, alaitasunetik hasiera ematen, maite dituen gauzak elkarbanatzen, baina esango nuke geroz eta ohiko goa dela gure maite dutak maite dutez bihurtu eta horrelako jarrerak salatu behar izatea. Eta agian pisutxu egingo zaizue, baina behin eta berriz errepikatuko dugu, gu nazkatuta gaudela. Engine homes and bitter dreams grow, heart locked in the Gran Torino. It beats a lonely rhythm. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. All night long. It beats a lonely rhythm. Zinema aipatu dugu, eta orain 7. arte gisa deituriko horretan, dituen urte guztiak oztopo izan gabe Hollywoodeko izaren jarraitzen duen gizon bat. Gaur urteak betetzen ari delako baita ere Clint Eastwood, kantu honen egilea, eta hasierako zati honetan ahots urratu horrekin aditu duguna. Gran Torino pelikularako idatzitako abesti eder honetan Jamie Cullum laguntzarekin. Realign all the stars above my head. The warning signs travel far. I drink instead on my own. No, have no. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gran Torino. Konturatzerako iritsi dira arratsaldeko 5 eta naiz irratiko estudio zentraletara jo behar dugu azken ordua ezagutzera. Gurekin da Amaia Zurutuza lankidea. Arratsaldeon, Amaia.
Arratsaldeon guztioi, Gipuzkoako batzar nagusietan jarriko dugu fokua, EAJ, PS eta PP hartu baitituzte batzar nagusietako presidentetza eta mahaiko postu nagusienak. Xabier Ezeizabarrena jeltzalea izendatu dute batzar nagusietako presidente, EAJ, PS eta PPren botoekin. Trukean PPko Jorge Mota hautatu dute lehen idazkari, popularren jeltzaleen eta sozialisten botoekin. Tripartitoak mailaren kontrola lortu du beraz. Presidente kargurako PPk hautagai jeltzalea babestu izanak atea ireki dio, aldun nagusi gisa Eider Mendoza jeltzalea izendatzeko antzeko akordio bati. EAJ, PS eta PPk botoak batu dituzte lehendakariordeak hautatzerakoan ere. 27 botorekin PSko Jesus Zaballos izendatu dute lehen lehendakariorde eta EH Bilduko Estitxu Helduaien bigarren lehendakariorde izendatu dute koalizioaren eta Elkarrekin Podemosen 24 botoekin. Idazkaritzetarako PPko Jorge Mota eta Elkarrekin Podemoseko Maribi Eizagirre aurkeztu dira. Aurreko bozketetako blokeak mantendu egin dira eta popularrek eskuratu dute lehen idazkari postua, Podemoseko ordezkariak berriz, bigarren idazkari postua. Modu honetan EAJ, PS eta PP blokean nagusitu eginda bozketetan, presidentetza eta mailaren gehiengoa lortuz. EH Bilduk EAJ eta PS kritikatu ditu, baieztatuz eskuin mutur Espainiarra Gipuzkoako batzar nagusietako mailean sartzea erraztu dutela. Akordio honek erakusten du koalizioaren esanetan, Eider Mendoza aldun nagusi izan dadin, tripartito bat existitzen dela eta jeltzaleak postua eskuratzearen prezioa eskuin mutur Espainiarra mailan sartzea dela. Gipuzkoako PPko 3 batzarkideak eskuin muturrean kokatu ditu EH Bilduk, Feijoren PPren parte direlako, Voxekin akordioak egiten dituen alderdiaren parte. EAJak berriz, presidentetzan egoteko EAJ eta PSren eskaintza baztertzea egotzi dio EH Bilduri, baieztatu du koalizioak egiturazko zailtasun bat duela beste indar politikoekin akordioak lortzeko eta gaineratu du Gipuzkoak ez duela blokeorik behar. Aldundiak bestalde 4 milioi euro emango dizkio Zumarragan erraustegia egin nahi duen enpresari. Uzbizi plataformak salatu du, Gipuzkoako Foru Aldundiak, esan bezala, 4 milioi euroko diru partida bat emango diola Zumarragan plastikoen erraustegi bat eraiki nahi duen Plastic Energy enpresaren filial bati. Aldundiak berat, hainbat gabezi identifikatu ditu proiektu honetan eta ziurgabea dela ere onartu du. Urretxu eta Zumarragako Uzbizi plataformaren susmoa da Plastic Energy multinazionalak espreski sortu duela filial bat laguntza jaso ahal izateko. Salatu du Aldundiak 4 milioi euro emango dizkiola, naiz eta enpresak berak emandako dokumentazioan bertan gabezi asko identifikatu dituen. Aldundiak dio enpresak aurkeztutako dokumentazioa ez dela zehatza, zenbait akats juridiko, administratibo eta tekniko dituela eta legeak eskatutako hainbat baldintza ezin direla egiaztatu. Ondorioz, Uzbizik adierazi du Plastic Energyren erraustegia mehatxu bat dela, ez soilik ingurumen eta herritarren osasunean eragin dezaken kalteagatik, baita ekonomikoki suposa dezaken galeragatik ere. Hala salatu dute enpresaren asmoa dela herritarrek finantzatzea beraien osasuna arriskuan jarriko duen erraustegia. Onartezintzat jo eta proiektua erabat gelditu arte lanean segiko dutela baieztatu dute. Hauexek aipatzeko genituenak. Eskerrik asko Amaia, guk orain antzerki munduan jarraituko dugu, gauza interesgarri asko ditugu kontatzeko eta beraz, ez joan oso urrutira. Hemen, geratu hemen. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Behin entzun nuen, telebistak ospea ematen dizula, zinemak ilezkortasuna eta antzerkiak prestigioa.
Antzerkiak beraz, prestigio ematen dio aktoreari, baina nork ematen dio horixe bera antzerkiari? Antzerki eta prestigio hitzak elkartuta, ohiko bilatzailean jartzen badituzu, lehenengo emaitza, 1984ean idatzitako iritzi artikulu bada. Hau da, duela 40 urte, dagoeneko norbait kezkatuta zegoen antzerkiaren prestigio faltarekin. I take my time to stop. I watch them driving fast, and I'm wondering where they go. Ia 40 urte pasa dira, eta nik ez dakit antzerkiaren egoera asko aldatu den ala ez, baina badakit Maile Goikoetxea Joanenak galdetu diola bere buruari edo behintzat beste hainbat kultura eragileri zer gertatzen den antzerkiarekin. I rode the Indian house with every year. The sky keeps burning light. I'm running at speed. Elkarrizketen bidez, antzerkiak Euskal Herrian duen prestigio sozial faltaren eragina aztertu du, eta ondorio guztiak ura jaten liburuan bildu ditu. Ez gara sekretuekin ibiliko. Pertsona asko elkarrizketatu ditu. Ximun eta Manex Fuch, Eneri Itzartetxe, Ander Lipus, Amangai Gaztañaga, Goizane Barroso, Ainara Gurutxaga, Marixe Urruti, Isabel Etxeberria, Monika Torre, Garazi López Armentia, Idoia Zabaleta, Amaia Gabilondo, Rita Nabaira, Koldo Celestino, eta izen bat falta zaitez, da? Bai, eta Mai Gorostiaga ere elkarrizketatu du, Maik asko baitaki, antzerkiaz. Ez dakit Maik baino gehiago ala gutxiego, baina horrek guri bosta xola. Guk Maik gomitatu dugu kafe hartzera. Arratsaldeon Mai. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo eta zuek? Ondo. Antzerkia baino hobeto gaude? Esango nuke baietz. Ez da zaila. Ondorioa baita, antzerkiak prestigio soziala berreskuratzen ezualu, egoera prekarioa dela, ezta? Bai, bueno, hasieran hipotesi horrekin hasi nintzen ikerketa egiten, ez? Prestigio sozialik ez duen artean prekaritatera kondenatuta dago, eta gainera hitz hori erabili nuen hain punzantea, hain lazgarria kondenatuta dago. Eta oso bestelako modu batean bukatu dut, eta gero nahi badezu irakurriko dizuet esalditxoa. Zeren bestela nahiko deprimentea da liburua, eta zegu aurrera egiten alako kexu kronikoarekin. Nik esango nuke ze kurioso, ez? Askotan aipatu dugu antzerkia krisi permanente batean bizi dela, ez? Nez eta gudak, pandemiak edo gertatzen den gauza guztien aurrean, antzerkia beti hor dago eta beti hor izango da. Eta ezinbestekoa izango da gizarte batetzako eta bizi garen munduan. Horrekin batera ere, gure profesioa, gure lanbidea, gure ogibidea, prekariotasuna kondenatuta dirudi. Bai, ala dirudi eta errexena zentzu hortan, eta ardura handi bat badauka administrazioak, ez, behintzat Euskal Herrian, eta beste toki askotan bezala, diru laguntza publikoen menpe dagoelako, eta diru laguntzak kudeatzen dituzenak, administrazio publikoa da, eta administrazio publikoaren kudeaketa oso eskasa da. Gai honi dagokionez, orduan menpekotasun hori daukagun bitartean eta administrazioak ideologia honekin jarraitzen duen bitartean, prekaritatetik ez gera aterako. Kontua da pixka bat zeintzuk diren alternatibak, ez? Egia da liburua ez dagoela hain enfokatuta alternatibetara. Gehiago da, egoera hori zein den
erakustera, ez? Pixka bate salaketa hori egitera. Ni privilegiatu gutxa sentitzen naizela, hor barruan egon naizela, ez? Elkarrizketatuen barruan. Baina kuriositate esaten zaita, segun zer erabakitzen dituzu elkarrizketok hauek izan behar dira, eta ez beste batzuk, edo nola egiten da zerrenda hori, eta gero adibidez liburuan ordena pentsatzen dez, segun ze kontatzen duten, edo, ez da erresa izango, gero paperean jarri, entzundako elkarrizketa guztik, ez? Bai, lan desiente egin dugu, zuekin hitz egitea izan zen liburuko gauzarik errexena eta politena, ez? Arjun eta zuekin hitz egin eta lasai, baina gero paperera ideia guzti horiek gehiegi, zuen artean gehiegi errepikatu gabe batez ere hor jartzea, nahiko zaila izan da, kosta zaigu, guztira gutxi gora bera, nik beste proiektu batzutan ibili naiz, orduan hartu utzi, urte terdi baino gehiago egon gera. Orduan zuri nizun lehenengo elkarrizketa, lehenengo hasi izan zinen, eta ja 2 urte pasa dira. Orduan, hemen gaude. Nortzuk aukeratu ditudan eta zeren arabera eta hori, egia esan pixka bat intuizio, zola ezagutzen nuen jendea, ezagutzen nuena, batez ere Euskal Herri osoa kontutan hartu nahian. Pixka bat, hola mapa, noski nien naiz iristen mapa oso bat erakustera, realitatea ere konplexutasunean erakustera, baina bai, lagin txiki horren barruan, Euskal Herriko probintzia guztiak, eta baita ere saiatu naiz pixka bat perfil ezberdinak batzen, jende ezaguna eta esperientzia duna, eta halako esperientziarik ez duena ere bai. No hero in her sky. Eta adibidez, esango zenuke elkarrizketatu guztik funtsean, ezakit aldarrikapen berdinak egin ditugula, ez? Bai, funtsean adibidez, eta hori kazetari batek galdetu zidan prentxaurrekoan, zein da hola zentzu homogeneo batean edo egiten den aldarrikapena, eta bat da estatutua. Osea, antzerkilarion, eta antzerkilarion bezala idazleon, artiston estatutu bat toreroekin elkartzen ez gaituena, mesedez. Zakit. Behingoz. Hori ez, hortik hasteko, horrek ja nahiko islatzen du, horrek ematen digu pista bat, hori zentzu formal horretatik abiatuta behintzat, ja profesionalizazio bide horretan ze utzikeria dagoen, kasu honetan, ez? Asko esan nahi du, bai. Bai. Nik uste dut nire zatian bai aipatzen dudala, pentsatzen dut beste eragile batzuk bai. Askotan sentitzen gara, eman dezagun gure udalarekin, gure gertuko instituzioekin pixka bat abandonatuta, behar bat dagoenean gutaz gogoratzen dira, behar bat ez dagoenean ez dira gutaz gogoratzen, eta horren alde, kanpoa juten garenean oso ondo tratauta sentitzen garela. Bai, sakondu dezakezu pixka bat hori kanpora jun izan zera? Kanpora esan beste herrialde batera, edo eman dezagun Lleidara juten manaiz, Kataluniara juten manaiz, Valentziara juten manaiz, Andaluzia egon naizen, eta oso ondo sentitu naiz, oso ondo tratatu digute. Nire udalan batzutan sentitu naiz, como que izan naiz tapatzeko, ez dakizainek ezin du, etorriko zara, lagunduko dizuegu, zulo hau tapatzeko, eta beti hor gaude, beti hor egon garelako. Gero, ez dakit distantzia ertaina adibidez, Arabara juten manaiz, sentitzen naiz hemen baino beto, ez dakit hori da nire ikuspuntu pertsonala, edo... Bai, nuke jakingo esaten nire naiz ausartzen gauza batzuk orokortzera, egia da oso subjetiboak direla esperientzia guztiak, ez? Nerea barne, eta nik askotan, liburu hau zentzu subjetibo batetik egin dut baita ere, nire bizipenetatik, eta askotan galdetu diot nire buruari, oker nago, nire rolloa da, ez askotan konturatu naiz, ez dela nire rolloa, eta orduan bai, konpartitzen dugun zerbait dela, beste atzuten ezain beste, baina zuk esaten dezuna, nik uste dut, esaten omen da, ez? Esaera bat dago hori ez da inor profeta bere herrian. Eta ez dakit zergatik gertatzen den nik ere, ez daukat idearik, egia da, nahi gertatu zait adidez Mexikon bizi izan naiz, Mexikon banintzen ez dakit, gainera esaten zuten ez, dator, ezakin hundik, ez, hau ez da hemengoa, eta orduan bat zegoen, nola baiteko erakargarrian nintzen. Eta hemen, hemen ezakit, hain erakargarrian nintzen. Ematen diogolako, ez? Kanpokoari baita beste balio bat etxean ematen ez dioguna, eta norbaitek jakingo balu
zein den gakoa bakoitza bere etxean profeta izateko, bueno, Bai, hori, bueno, ez da izan bat arazo konponduta egongo liratekeia dagoeneko. Jodezu puntu importante batera. Etxean, horren etxean profeta izateana. Duela 2 urte esan duzu egin zenuela lehenengo elkarrizketa, 2 urte liburu bat idazteko ez dira inbeste naiz eta agian lehenengo aldiz entzunda pentsatu ezakezun, 2 urte, baina, bueno, guk idazle asko elkarrizketatzen ditugu eta asko, bueno, urteak eta urteak egoten dira, liburuaren ideia etorri eta argitaratzen den arte. Ze sentitu duzu orain ja eskuartean daukazunean? Poztasuna uste nuena, baino gehiago, zekaro nik, bueno, baia pasada denbora, egia ez naizela 2 urte egon honekin bakarrik, ezinezkoa delako, bai, bueno, berdina ez, ekonomikoki eta, ni nautelako ordaindu 2 urte hau egiteko eta guzti hori ez. Eta, bueno, beste gauza logistiko asko ez, izan da hilabete batzuk intentsuago, beste batzuk ez hainbeste, berri horre tomatu, hartu eman, editorei pasa, editorek ere behaien lana, rekalkatu nahiko nuke Oier Gilanen lana ere, oso beharrezkoa izan dela, eta baita Argitaletxeak egin duena, oso beharrezkoa. Eta aztu dut zein zen zure galdera. Ez, nola sentitu zaren, erditu zarenean eta liburu eskuartean daukazunean. Bai, hori, uste baino pozikago. Egia esan, kontzientzia hartze bat izan da, den ere lehenengo liburua, ez da azkena izango, eta idazten egin ez igarrena. Baina, bai, kontzientzia hartze bat da, pixkanaka zure hitzoiek ikustea liburu batean, eta konturatzea liburu bat da, eta gero igual jarrien ere izena Googleen eta ikusi Casa del Libro. Eta noen sinisten zaten baina Casa del Libro eta besteat, eta gizer, eta hor naiz kontzientzia hartzen, liburu argitaratu dela. Eta horrengo proiektua pentsatzen de beste puntara jongo zinedekela ez. Bai, horrengo proiektua da botere hartzea. Ze, bueno, liburu honek hitz egiten du prekaritateaz, prestigio sozialaz, lehen aipatu dezue profeta izatea Norbere Etxean. Norbere Etxean baino sakonago esango nuke Norbere buruarentzat profeta izatea, hori oso komplikatua dela, eta hori oso puntu importante bat dela, ez? Eta liburuan ere argi ikusiet, eta igual azken ondorietan gehiago nabarmendu dut nola alde batetik dagoen gizartea, eta makroa den hori, ez? Instituzio publikoak, ez? Eta, bueno, ez? Sistema, ez? Kapitalista, kulturala, ekonomikoa, badirudi gugandiko oso urrun gelditzen den zerbait dela, baina sinesmen horiek denon artean elikatzen ditugu egunero eta gure baitan daude zentzu individual, ez intimo, pertsonal horretan ere bai. Horregatik ekarri nahi nuen, nik uste horren isla delako anekdota txiki bat adibidez 5 urten nitueneko gutxi gora bera, 5-6 izen bat izango nituen, ipuin asko idazen nituen txikitan, eta amari izan nion, nola txikitan denok askotan esaten genuen ez, haunditan ze izango ginen, eta gauza horiek. Bueno, amari izan nion, ama, haunditan idazlea izango naiz. Eta amak esan zidan, bueno, itzultzailea izan zaitezke. Eta nik nuen ulertu, zer da itzultzailea izatea ama? Eta amak esan zidan, bueno, beste ipuinak, beste hizkuntzetara itzultzen dituztenak, eta ni pila bat eserretu nintzen gogoratzen dut indignazioa, eta esan nion, ez nik nire ipuin propioak idatziko ditut. Orduan, bueno, hortik lotuta baita ere, orain dela gutxi auzoan, kafetegi batean, ezagun bate komentatu zidan, ikusi dut sare sozialetan ezakizer argitaratu dezula liburua, idazlea zera, eta nien nintzen gai izan, hau idatzi ondoren ere, eta egindako hausnarketak egin ondoren ere, momentu hortan, nintzen gai izan esateko bai idazlea naiz, Ez momentuan esan, ni hemen, hortan nabil, ez? Naiz eta asko idatzi izan deten ere bizitzan zehar, gehiena argitaratu ezena, eta orain, hau argitaratu da, beste gauza batzuk argitaratzen dizkiate, kronikak adibidez, ez? Baina, hala ere nintzen gai izan, nire buruari hori aitortzeko. Orduan, klaro, prestigioa norberak bere buruari aitortu behar dio. Eta hortik hasten da botere hartzea.
Eskotan ze zaila da ez, gure burua saltzia edo sinestea, inkluso ez. Uste dute bai, bueno, nire zatean aipatu nula bai puntu hori ez, zema kostatzen, bueno, askotan komodo sentitzen gara bai, ez, como somorro arraroa naiz eta komodo sentitzen naiz hortaz, ez ni naiz antisoziala. Bai, eta jendeak ez ditu ulertuko, orduan horregatik ez naiz saiatuko jendeak ulertarazin azan, ez eta leginik egingo, ez hori bai bada autoboikot txiki bat, baita ere modu bat nahiko disimulatua dagoena, baina nik uste dut hori izkutatzen duela. Ze komodo, ez? Nola, ni xomorra raroa naiz, ez dut, ez? Eta horrela naiz, eta punte, eta errua beti bestek izango dute, eta ez nik, ez? Hori da. Orduan, bueno, aldebikoa da, ez? Gizartearen sinismenean hori dago, eta gizarte, bueno, behar badan antzerkiak, edo kulturak eta arteak, ze hori izan dausnarketa, ez? Ez da antzerkia bakarrik. Gai zabal eta sakon honek ere hartzen du kultura, artea, zentzu zabalago batean, eta orduan, bueno, bai, ez du prestigio sozialik izango antzerkiak ez, baina norengan zentratuko dugu ardura ez, gizartearengan, ez, instituzioengan, edo guk geure buruari ere aitortuko diogu ardura bat, eta orduan pixka bat amaituko dugu kondena horrekin. Here nights are getting lonely. How I long for arms to hold me in my mind. Nahi, pena ematen dit ez izatea horrelako lupa bat, o mikroskopio bat, o teleskopio bat, elkarrezketa guztik ikusteko, ez? Alde batetik, gelditu dira erantzunak edo elkarrizketa, osea, materiala argitaratu gabe, kanpoan, horri buruz gustatuko ditek jakitea. Bai, bi elkarrizketa gelditu dira, batez ere hezkuntza arloan gehiago zentratuta zeudenak, egia da, normalean Susak ateratzen dituen, Ganbilak ateratzen dituen liburuak ez dira horren potoloak izaten, ordan hasiera batean iaia bi liburu izan behar ziren, azkenean bat izan da, baina hala ere, pixka bat laburtzaren saiatu gera elkarrizketak alik eta gehien laburtzen, zenik ordubeteko elkarrizketa sakonak egin ditut horrela kuantitatiboak, eta norberaren haurtzaroa, norberaren lan baldintzak eta norberaren denetik jorratu dugu. Orduan, saiatu gera alik eta laburren egiten, eta zentzu hortan ere, azkenean pena izan da, baina bi elkarrizketa atera ditu, ez dira argitaratu, batez ere hezkuntza alorra tratatzen zutelako, eta naiz eta oso zentrala den hezkuntza gai honetan iruditzen zitzaigun behar bada pixka bat desbideratzen zela edo beste gai bat zela ondo legokela horren inguruan ikerketa egitea, baina sakrifikatu behar izan ditugu azkenean. Eta elkarrizkatuen artean, zein izan da jarrera edo ea denok eskuzabalak izan dira zure proposamenarekin, beste batzuk ordez igual estresauta eta denbora gutxi eskaintzen. Ez, denak eskuzabalak, nik usteet zeneukatela denok gogoa eta beharra gauza hauetaz hitz egiteko modu formal batean, hori ere nabaritu genuen eta horrekin komentatzen nuen nola batzuetan konbertsazio hauek izaten diren tabernetako konbertsazioak, ez? Edo teloiaren atzekoak, tabernetakoak, kafetegikoak, ez? Lankide batekin, lagun batekin, familiarekin dauzkazun konbertsazioak, baina gero ez direnak azaleratzen. Orduan, gaia eta konbertsazio hartzea eta pixka bat nolabait formalizatzea hori oso ongi etorria izan da. Eta euskaraz, gainera, zenik aipatu dut, prestigioa eta antzerkia jarrita 84ko artikulu bat agertzen dela Googleen, baina ez da euskeraz egindako artikulu bat, eta Gilanek aurkezpenean ere berak ere azpimarratzen zuen, ez? Euskeraz egindako euskal teatro garaikideari buruzko lan baten beharra bazegoela. Bai. Utxune bat da. Nik bat nahatorrez horrelako elkarrizketa, tabernako elkarrizketak edo jaialdi baten erkatzen garela lagun batzuk, jarriko nuke amorruz egindako komentariok direla, gehienetan, taberna batean, jaialdi batean, eta deneak kexak, ez dakit zerbait daukagur barru mugitzen dela, eta kasu honetan elkarrizketei esker, nik uste dut hartzen dugu beste prisma bat, beste paradigma bat, eta bazen garaia. Bai, hori indignazioa nabaritu dut eta baita ere beste gogo bat, pixka bat hortik ateratzeko.
Ez, bai beharra desahogatzeko, komentatzeko, haserretzeko eta bere buruari aitortzeko, ez, ondo dagoela haserretzea eta merezi dutela haserretzea eta ez dela bidezkoa eta guzti hori, baina baita ere hortik ateratzeko gogoa handia. Hau da, jende askok esan ditu baita ere, ja, nazkatuta nago betiko lelontaz, nazkatuta nago denbora guztian dauzkagun konbertsazio hauetaz, egin dezagun zerbait. Zer oso inkomoda da eta oso deprimentea da, nik esan dut. Deprimentea da, ikertzen jarraitukotan, jarraituko nuke beste bide batetik, bestela sentitzen duzu pareta baten kontra egiten dezula denbora guztian, ez? Bai, gestoa da, ez? Gorputzetik ateratzen zaidana da, ja. Ja, bale, ja. Nahikoa da. Azkeneko galdera edo azkeneko aipua egin behar dugu, ze arratsaldeko 5:00 iristen ari gara, Maialen Teiabide eta bere pianoa laizter sartuko dira ate hortatik, eta konturatzerako San Juan suaren bueltan egongo gara, edo saltoka edo etxeko lanak erretzen. Beraz, Mai? Ez dakit nirrikitan horrengo proiektuari buruz empoderazioa eta hori, baina lusatzen dut gonbidapena horrengoan etortzeko. 2 urte terdi pasa dira, hemen egon zinela, eta 2 urte lehenengo elkarrizketa. Nik ez dakit seguro, baina uste dut, igual bigarren kafeak badauka bere eragina ni elkarrizketatu bat izateko, edo igual hemen jaio zan zerbait. Bai, seguruena. Zelo txagabea da, Mai. Eskerrak eman behar dizkizugu gurera etortzeagatik. Espero dugu, hasi dugu elkarrizketa esanez ondo zaudela, eta espero dugu orain pixka bat hobeto egotea gurekin tarte ona pasatu zurelako, ze gu behintzat gustora egon gara. Bai, ni ere bai. Just running so from my way home. Where is my home? I can't find it. Where is my home? Where is my home? Because every mistake I make takes me away from my home. Esan bezala gu bagoaz aurrera zuri beltzezko teklekin gozatera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aritu ginen aurrekoan Maialenekin olatuaren aparrean udako abestiak aipatuz 70ko hamarkada, 80ko hamarkada eta 60koa. Aipatu zigun Maialenek 60ko hamarkadan hasi zela udako abestien kontzeptu hori, baina gaurkoan, gerturatzen joango gara gaur egunera eta horretarako gurean dugu Maialen Teiabide Barkero, arratsaldeon. Egunon ez, arratsaldeon. Barkatu, arratsaldeon. Udak hori badu ez, ez dakizula zein ordutan bizizaren eta zein egunetan. Hori da. Berdin dio, egun guztirako, jozta. Udako abestiekin jarraituko dugu, bigarren zetia, 80ko hamarkada, 2000 Y2K mugimendu hori guztia.
2000 eta, claro, amarreko amarkada. Bai. Amarreko amarkada. Eta haian, mentzio txiki bat azkeneko urtetarako, ze, azkenean, 2023an gaude, hori ez aldatu, ez? Ez aldatu. Vale, bien, 2023an gaude, eta, bueno, oraindik ez dakagu amarkada bat, ez dakagun nahikoa urte, ez? Los años 20 kalkulatzeko. Orduan, bueno, claro, a ver, aurreko hamarkadetan egia da bai estatu batuetan eta estatu mailan Espainian, Euskal Herrian entzuten zen musika oso desberdina zen. Osea, nabaritzen zen bi kultura ezberdin zirela, baina internetaren sarrerarekin, MTV katearekin eta orokorrean ez dakit, noski frankismoaren bukaera eta mundura begiratzea, ez da hori guztia, pues azkenean estatu batuetako musikak kolonizatu egin gintuen, bueno, beste gauza asko bezala, handik etorri diazenak, ez? Eta kulturalki guztia pixka bat bateratu egin da, musikan ere batez ere, hori musika komertzialean, asko bateratu zen asuntoa, eta bertako hitak, hemengo hitak izan ziren. Agian ez guztiak, eta hemengo kosetxa ere badago, baina bai, orokorrean, ja ez ditugu hainbeste berizketa egingo, zeren gutxi gora bera oso antzeko izan zen baian da bai hemen. Zer azkenean, ez dindegu ahaztu, gaur egunean entzuten dugun musika gehiena, ez guztia esateagatik, baina bai, gehiengoa estatu batuetatik etorri den influentziagatik dela, besterik gabe. Orduan entzuten ari garena Vogue, 1980, justu. Soul is in the musical. That's why I feel so beautiful, magical. Eta, bueno, prestatu zaitezte gainbeherarako. Ara. Eta cringe guztirako. Ara. Zeren... Auzolotxea pasako dugu. Izugarria. Irilotxea pasatuko dugu. Buf, datorrena. Osea, nik benetan, aurreko saioan aipatu nuen marka honena 70 da 80koak dira. 80koa ez dago gaizki, baina bai ja nabaritzen da gainbehera horrutziko dugu. Eta 2000 urtetik aurrera non-stop. Pasada bat. En fin, hasi gaitezen. 80ko hamarkadan, ni jaio nintzen urtean, 86, zeina besti zegoen petatzen, La Macarena. Bakizu zer den okerrena? Zer? Grupa gustatzen zait. Osea, ez balimazioan gero Los del Rio abesten hasiko, nahiko grup guaia. Ez epaitu zure burua. Gustatzen balin bat zaizu grupa, gustatzen zaizu. Guilty pleasure, Lasai, hori da, guilty pleasure. Bala tu cuerpo, alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Bala tu cuerpo, alegría, Macarena, Macarena. Macarena tiene un novio que se llama... Ai, Macarena. Ai, la virgen. Hau izango da, munduko abesti ezagunenetarikoa, Bai, gainera, eske hau esan berda, Makarenetzen izan number 1 hemen bakarrik edo mundu guztian izan zen. Bai, estatu batuetan ezkontzetan hau jartzen dut, Bai. Toki askotan izan zen lehenengoa, ez, zerrendetan. Ez dut oso ondu lehurtzen zergatik. Supongo delako txikle bat hilean bezala. Osea, behin sartzen da, itxaskorra da, dantza, ditu elementu guztiak. Bai. Letra banal total. Bai. Ez du, zerbait buruzari da, baina ez importa. Makarenak mutil bat duela eta listo. Eta jazta, oso ondo. Eta Makarena polita izango dela, eta jazta. Baina koreografia dauka, oso erresa. Bai. Itxaskorra da. Udan ateratzen, eta bi gizon simpatiko gabesten duten. Bueno, bi aitonak. Bai. 96an aitonak ziren ja. Bai. Ba, hori. Bai, osagai guztiak dituela arrakastatxoa izateko. Hori da. Eta estentrikoa da, gainera. Ai,
Ai, hori, benetan beharrezkoa zen. Bai. En fin, garaiontan Spice Girls, Wannabe, Britney Spearsen abesti guztiak, Justin Timberlake, bueno, en fin, Disneytik atera ziren artista izar guzti hauek, baina dago bat, Lou Bega. Mesedez, alerta feministak, adi. Bai. Abesti honen letra, kakazar bada. Bai. Baina temazoa. Sentitzen du, ez doke, jazta. So come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talking Eta hemen nesken zerrenda, badator. Sandra and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Dantzan jartzen zaitu bestionek. Baita, bakizuenik hilearekin obsesitxiki badala. Bigote finena eta ondoen moztutakoa da Lou Begak daka. Osea, jazta. Hori Espain gaineko nola da, pixkat mafioso kubano roi hortan, ostras, ze ondo indagon bigote hori. Gezurretazko ematen du. Agian gezurretazkoa da, berdin. Baina, bueno, Ricky Martin ere gara jontako da, Living la Vida Locarekin. Ez que, 80 markada potente torri zan, Osea, potente torri zan. Eta nik uste ja hemen, digamos, osea, ja etzan, bai, gainbera, noski, baina, baita, ja bestiak udarako egiten ziren. Osea, ja fabrikazioa nabaritzen da. Fabrikazioa nabaritzen nola, hau ez dan izan kasualitatzko hit bat, edo disko batean zegoen hita ez. Udarako egin dugu abesti hau. Eta arrakastatxo izango da, nahi duzuen, edo ez. Osea, ez dezuek aukeratzen entzulek. Osea, hau jarriko dugu, bombardatuko dugu irratian, telebistan, behar den toki guztietan. Ze gogoratu, telebistan gara hauetan galak egiten ziren. Bai. Eta artista inbitauak zeuden danak playback egiten, baina, osea, Lou Begak TV1-on hau abestu zuen. Bere dantzariekin, da hori guztia, eta Macarena ere telebistan dantzatu da, osea, ja zan beste zerbait. Osea, Grand Prix largo eta markadan ja martxan zegoen? Bai. Aurten bueltatzen da. Ja, baina bakila gabe. Noski, eskerrak. Eta espero dut... Eskerrak ez, osea, bueltatze gutxa da zaborra. Niri etzait zaborra iruditzen bueltatze gutxa. Niri bai. Bueno, ez dakit, ariketa batzuk divertigarriak ziren, baina behintzat hori, zezenik gabe, eta espero dut bikinian hori da jartzen ziren neska florero gabe. Hori da, bai. Benetan Ramon García ikusteko presta dut. Ramon Garcíak ez aurkeztu behar. Ez aurkeztu behar? Ez. Ez? Nik hori irakurri nuen? Nik irakurri nuen, itzulten zela Grand Prix Ramon Txuri gabe. Bueno. Vale, orduan ni binen okarri. Ez dakit, agian begiratuko dugu. Berdintzaite alarezti duan. Alare jendeak kolpiak hartzen da nahi grazioso iruditzen. Bai. Osea, ez da, osea, badakita politikoki oso inkorrektua dela da, baina nahi humor amarillo pila bat gustatu zitzaiten. Ez konparatu. Ostras. Baina Grand Prixek ere baditu horrelako, ur gainean korrika ibiltzen dira eta erori egiten dira. Baina ez nauzue konbentzitu gara, markatu. Vale. No pasa nada, Julen, lasai egun. Bueno, badator. Badator Y2K. A ver, vamos a ver. Es que triste jartzen nahi zadana. A ver, 2005 urten bitartean hemen gure ondartzetan bomba, mayonesa, no rompas más mi corazón. Del pita del... Horatzen izute hori. Hori ere iragarki batzen Coca-Colarena. Coca-Colarena. Dragon's Teething Tail. Maria Hu. Bueno, hau moldaboak ziren. Moldaviatik. Bueno, en fin. Yo quiero bailar toda la noche. Asereje, of course. Asereje ere badu koreografia. Las ketchup. Ketchup. Jarritu maile. Torero. Torero, poner el alma en el ruedo, no importa lo que sea, pa' que te pas... Bueno, hemen, osea, nik nituen hemen 5 eta 8 urte bitartean, guztiak dantzatu nituen, orduro, kalian, etxian, toki guztietan, lotxari gabe, kontzientziari gabe baitare, esan berda. Eta espainol inventau, hizkuntza, hau umeen artean oso, nik orain ikusten dut Rosaliaren abestiekin, aparte berak da makila bere gaztelera propioa, gero umeek
gehiago kiskurtzen dute asuntoa oso graziosoak dira, behaiek Rosalia besten ikustea, ze claramente ez dakite zeidian esaten. Eta bueno, nik berdin egiten nun. Eta Ave Maria, David Bisbal, por supuesto, David Zibera, nola esan? Bueno, Chenoa, cuando tú vas, yo vengo de allí. Bueno, zurraspa guztia garaiontakoa da. Nahi bali maizu jarri baten bat, baina ez da beharrezkoa, bale? Ez da beharrezkoa, ez. Ez da beharrezkoa. Nostalgiari eraso zuzen bat da, bai. Eta nostalgia puskatu da, bai. Osea, besti hauek venenoa dakate. Osea, pozoia dakate, eta egia da, sartzen direla zizare bat bezala zure garunean, eta hor instalatzen dira betirako. Ez dezu gogoratuko gaurko erosketa zerrenda, baina gogoratuko dezu Aserejeren letra osoa. Eta dantza. Orduan, abesti hauek arriskotsuak dira horregatik zedia. Kakazar bat, gehienak, ez guztiak, del pitadel salbatzen da. Ez. Baina bai, beraien lan egin zuten da King Africa da tropelau guztia, osea, urrezkoak egin ziren herri guztietako festetan. Baina 2005-etik aurrera datorran dra bat, Shakira. Wow. Hips Don't Lierekin. A ber, intro hau lapurtuta dago baita ere, Daddy Yankee eta Shakira, Hips Don't Lie, sinceramente temazo. Daddy Yankee ez da? Wycliffe Jean da, ez? Ostras, nahastu egin naiz, orduan. Ez, Wycliffe Jean da. Ai, barkatu. Haitiarra, abeslari haitiarra, zeharo graziosoa, Haitiko uholden ostean, bere burua aurkeztu zuen presidentziara, ze esaten zuen Haitiko pertsonarik aberatsena bera zela. Ja, dagoeneko abesti honekin segulako arrakasta izan da, eta esaten zuen begira, nik daukat dirua, nik badakit dirua kudeatzen, Haitik dirua behar du. Uholden eta ostean, eta ni izango naiz presidente. Ez zuten hautatu. Ai ba, bueno. Ostras, barkatu naztu naiz. Uste esan nahi nuena da, gidoian, hola, derrojo ikusi dutela, Daddy Yankik ere, garaiontan eukizuela temazopia gasolina, denak. Baina igual hori ere ez da berea, ez dakit. ¿Cómo se llama? Bonita. Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs. Shakirarena da izugarria ze Shakirak dauzka. Horrelako abesti arrakastatxoak hamarkada guztietan eta herrialde guztietan. Bai, experta. Bai. Uda guztietan dauka zerbait. Igual ez uda guztietan, baina bai, osea, 4 urtetik behin, 3 urtetik behin, Shakira dosia daukazu, hor udarako, azaltzen da, eta bai, osea, gainera, osea, da ley del mínimo esfuerzo, máximo rendimiento, osea, ateratzen dizkizu 2 abesti 3 urtetik behin, eta dia, absolutuak, kriston arrakasta, kriston dirutza, eta guzti hori. Bueno, 2005 urtean gaude, urte hontakoak dira baita ere, Opa Jobia zeunkorra, eta Amo a Laura, eta ez, ditugu jarriko. Gorriz dago jarrita, zergatik pasatu zen hau. Nork esan zen, bai, hau munduak ikusi behar du. Baina, bueno. Bai, egia esan historia bitxia eduki behar du, adibidez, Opa Jobia zeun korralek, koala izena zuen abeslariek, nork deskubritu zuen koala? Non zegoen koala abestiak egiten? Pertsona hori muy mal. Osea, eske nik uste zela garai bat telebistan behartzela estentrizitatea eta telebasura garai hau, ez? Krisi garaia ziren, eta orduan badakizu zerbait, oraindik ez, 2005 ari gara. 2005, prekrisis. Lehenago zen urtu. San Aznar eta hau guztiak. Beti behar dela ere, beste atentzioa zerbait hori da, eta telebasura garai hau, eta beti dago horra gertzeko prest dagoen jendea. Bai, ez dira, gurtzen ari naiz, koalak, Opa Jobia zeun korrala bestia egin aurretik, 20 urtez, aritu zela musikan, hainbat talderekin, Arte y Duende, Máxima Expresión, Trinidad, Los Ducati, Los Restillos, Santos Putos, eta jartzen du, gehienak bukatu egin ziren, aspertu egiten ginelako. Eta 20 urte pasa ziren, beak hainbat taldetan eta hainbat taldetan abesten, eta azkenean, Osea, Los Ducati taldea ez esan ez dela kuñau talde bat. Bueno, esango nuke, eta Santos Putos ere horrelako zerbait izango da. Ai ama, osea, badakite aurre iritziak izatea dela, eta hori guztia, baina, bueno, nola esan da gazteleraz, la manzana no cae dejos del manzano, olako zerbait, ez dakit nola dan. Bueno, ez dakit, igual ez bate.
Eta horrelako zerbait dela, baina bueno. No, la manzana no cae lejos del árbol, horrelako zerbait. Baina bueno. Vale, jarraitu dezagun, Maialen, mesedez. Bai. Bueno, Pitbull. Bai. Zer gertatu da Pitbullekin, non dago? Berdin dit. Berdin dit. Osea, pertsona hori desagertu daiteke eta jazta. Eta ez, baina esaten dut desagertu delako, eduki zituen urte batzuk. Pues bere diruaz gozatzen ibiliko da nun bait. Osea, Pitbull idatzi itxatean, bizirik bali mazaude. I know you want me, tema? I know you want me. You know want ya. Bueno, tema horrekin, Jesu Kriston arrakasti izan zuen da, gainera, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, osea, zenbatzen erakusten dizu, ez dakiz zer, tope ondo. Eta urte garaiontan, baitare, Queen Bee, Crazy in Love. Temazo absoluto de todos los tiempos, nire ditzi. Osea, oso abestiona. Eta beti ere bideoklipan ikusi dugun guztiak dakagula buruan, inkrustatuta, ze Beyoncé liluragarria da. Liluragarria da. Jay-Z, sobrakete kagas. Bai edo ez. Bere senarra da. Eta? Utzi jozu. Berak da maki bideo horren pixu guztia. Bai. Osea, berari begira zaude. Ez zaude, Jay-Ziri begira. Osea, gauzak diren, egia da sexua saltzen duela, tanez undana, baina Beyoncé aldatzen da arropaz 4 edo 5 aldiz. Egiten du dantza zutik gertu, egiten du dantza uraren azpian. Lurrean. Osea, Jay-Z, zuzaude txandal gigante batekin, eman dio zuzua, kotxe bati, egia da preparatuta dagoela eta hori guztia, eta zaude, yo, egiten, eta rapa botatzen duzu, eta beste bitartean ala ere oraindik koreografia bat egiten dago. Ez, zalantzari gabe talentua. Seguraski produkzioan eta hori, abestiaren ekoizpenean, eta abestia egiterako momentuan, seguraski pixu izugarria izan zuen Jay-Zik, baina horkaio ematen dagona Beyoncé da, osea, berdin dit. Es que vamos. Bueno, eta hau da, hamarkada hontan, osea, 2000-tik 2010 dagoen abesti honena eta punto. Bai. Osea, hau da salbatu daiteken gutxitakoa. Uzet, egin zutela makroinkesta horietako bat aukeratzeko azken 20 urtetako abesti honena zein den, eta honek irabazi zuen. Normala, bai. Ba, hau dako abestia, baita. Garaiontan baita ere Britney Spearsen Oops, I did it again hori, eta beste batzuk ere bai, Justin Timberlake, eta One Hit Wonder pila bat ez ditudanak gogoratuko, seguraski. Eta orain 2010ko hamarkada izan zela krisi garaiko hamarkada, oso hamarkada raroa, eta One Hit Wonder horietakoz betea. Baita ere urte hontan Justin Bieber iritsi zen gure bizitzetara. Bueno, zeingo diogu. Osea, bueno, pues hor dago. Baina bai, ez ezagun aztu. Ni DBH nengoen Justin Bieber ateratzen urte horietan, gutxi gara bera nera dina, osea, nera dinekoa. Nera dinekoa da, 80koa naiz. Ba, hori, 2 urte gehiago ez. Ba, nik gogoratzen dut gure Enrique Eizagirre, gaztelerazko irakaslea, oso gizon divertigarrea, begiratzen dugu da, a vosotros os gusta este carapán. Ay, Enrique. En fin, hemen jarriko izkizuet abesti batzuk, izendatuko izkizuet Happy, Pharrell Williams. Goiuri, leheno komentatu diguzu. Nik ezin dut abesti honekin. Hori da. Hau bai izan dela, ezin nion ies egin abesti honi. Ez zait letra gustatzen, oso errepikakorra iruditzen zait, ezin dut abesti horrekin. Pues imaginatu, hau, Call Me Maybe. Carly Rae Jepsen. One Hit Wonder, baina guztiz. Zerbait gehiago, uste zerbait gehiago kaleratu zuela, eta egingo zuen, baina ez du osperitu eta ez dio inorrek kasito egin.
niri hau gustatzen zait, 2011koa, Somebody That I Used to Know. Gotie ez? Bai, Gotie eta Kimbra. Eta orain Gotie bilakatu da Somebody That We Used to Know, but we don't know anymore. Hori da, bai, australiarrak ziren uste eta hauek. Ideiarik ez. Nik asko abestu dut, eta asko gustatzen zitzaidan. Bai, asko gustatzen zitzaidan abesti hau. Eta, por supuesto, Rihanna. We Found Love. Ez que, a ver, segundo bat. Bai. Beyoncé, Rihanna, Madonna, hau guztiak erreinak dira, ze denboran zehar hor mantentzen dira. Eta Rihannak eukitzea udako hit bat da, pixka bat kasualitate, baina Rihannari buruz inoiz jartzen mandi manitzen egiten altxor pila bat daude hortik ateratzeko. Eta batez ere Beyoncérenak, pasada bat. Bai. Zualdimana Biloker, Party in the USA, Miley Cyrusen ere temazo. Bai, 2010 ingurukoa izango da. Uste 2010. Ez, Party in the USA. Bai, ospetsua zen ni eskolan negoen, bale, pues, bai, izan daiteke, bai. Eski batzutan hor urte horiek daude pixkat difuso, nire buruan. Esango nuke behintzat, bai. Bai, izan daiteke, baina, bueno, baita ere, pues hori, abesti, estatu batuetatik abesti asko etorri ziren, beste batzuk baino hobeagoak, utziko dugu. Baina adibidez hau, Rihanna eta Calvin Harrisona, osea, garai hontan Suediako eta batez ere Europa, osea, Norvegiako, Suedia eta bertako DJ asko kolaboratzen zuten estatu batu arrabeslariekin. Orain, Avicii, ospera, etorri zait behingoz. Avicii garaiontakoa ere temazo pila bat egin zituen. Tamalez zendu zen. Hori da, bai. Eske, esan behar nun, hiltzen, izen etortzen, Avicii, baita ere. Osea, garai hau da, musika teknoaren uste puntu altuena, dudik gabe. Eta, nahazten bali maezu Barbadoseko erregina eta DJ errege bat, pues, temazo bat ateratzen da besterik gabe. Eta bueno, baina garaiontan baita ere, Latinoamerikatik datoz, gauza asko, eta hemen hasten da reggaetoiaren iraultza, digamos, La Gozadera, Limbo, eta bueno, 2010 Waka esan deguna, Shakirarena. Shakira, amarkada guztietan. 2005 Hips Don't Lie, 2010 Waka, ala. Gasta, a tope. Eta Iker Casillas, eta Sara Carbonero, eta gauza hau guztiak, ez? Danzako duro. Danzako duro ari da izaten comeback bat. Bai? 6 urteko umeek, eskatu zidaten klasean jartzeko danzako duro danik. Eta nondik ezagutzen dute? TikTok. Zantza orain koreografia bat eta Limbo ere bai. Koreografia bat dago TikToken ez dakizer, eta comeback izugarri ari da izaten da oraindik aurtengo udako toki askotan oraindik berriro entzungo ditugu hauek, da esmo, nahikoa zen. Zerbait berria, mesedez, baina 6 urteko umeek nahi dute dantzako duro entzun, eta hau guztiak, orduan, pues bueno, pues es lo que hay. La Gozadera gustatzen zait, ze gauza asko ikasi daitezke La Gozadera bestiarekin. Geografia arazoak baldin badituzu, La Gozadera entzun. Oso ondo dator. Marc Anthony eta Gente de Zona. Hori, dantzako duro, Don Omar eta Lucenzo. Pego, Michel Teló. Honek ere dantza zuen, koreografiaren garrantzia. Bai. Behin eta berritzari gara ipatzen. Eta Mayores, Becky G. Reggaetoi desberdina, sinceramente. Osea, niretzat izan zen como, eskerrik asko, Becky G, behingoz, ez dakit, osea, zerbait desberdina, naiz eta reggaetoia izan edo, hori. Eta, bueno, eta hemen daude pila bat ez ditudanak eipatu ez ditudalako ezagutzen, ze leheno komentatu dizudan bezala, nik ez dakit nola lortu duten, baina musika honi ies egitea lortu diot. Orduan, pues, bueno, daude asko ez ditudanak ezagutzen. Horregatik jartzen du gidoian, Goiuri, jarrizuk nahi dezuna. Bale, entzun ditugu La Gozaderaren 20 segundu, eta orain Becky Giren Mayores entzuten ari gara. Al oído por la noche cuando hacemos groserías. Me gusta un caballero que sea interesante, que sea un buen amigo, pero no es un buen amante.
Bueno, eta azken urteetan, variedade de xente azaldu da Harry Stylesekin. Nik ez nuen espero bera udako merkatuan sartzea, baina azit boz, aurrek urtean behin da berriz entzun zena bestia, bere diska berriarekin batera eta guztia da, Watermelon Sugar! Gatu nintzen, ne hor pixkat obsesionatzen hasi nintzen Harry Stylesekin en plan de, karismatikoa zeratzei zure musika gustatzen, baina ezin dut entzutari utzi. Zergatik izango baina bai, eta Rosaliaren Despetxa, Raúl Alejandroren ez dakizea besti, nik hau ja ez ditut, oza, ni jamen galdu naiz. Nik hau ez ditut ezagutzen, ze ni nago nere George Bensonekin atope, eta hori da nere udako abestia. Nere udako abestia aurreko urtean izan zen, Silk Soniken, aztu zait, kakazarra. Aztu zait abestiaren izena, patinetan daudela, skate, espera, hori, skate, hori, bai, evidentemente. Hori zentzen era aurreko urteko udako abestia. Eta Nerea Rosaliaren Despetxa. Bai, eta umeak Despetxa abesten. Baina ez dute ulertzen. Baina nik beraiei ere ez, baina behaien, letra, ze divertigarria, netan, ze divertigarria. En fin, nik ja hemen udarako prestuzten zaituztet. Repasoa eginda, bi astetan zehar, bi egunetan zehar. Nahiko izan dugu, eskerrik asko Maialen Tellabide. Watermelon Sugar entzuten emango ditugu hurrengo minutuak, eta besti hau, ez dakienarentzat, jakin dezazuela, alua jateari buruzkoa dela. Bai, eta gauza bat esan berdet, ez dakitze saritan jarri zuen larruzko trajea, ze sexy. Ze polita. Osea, ostras, larruzko trajea ja arriskutsua da, ze izerdia dezakizer, baina, ostras, ze ondo geratzen zaio. Nik uste edo zeinan zaio ondo geratu. Edo zein. Eskerrik asko Maialen Tellabide esan bezala, eta entzule gozatu Harry Stylesen Watermelon Sugarrekin. Urren arte. Zentzu guztietan. Tastes like strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song. I want your belly and a summer feeling. I don't know if I could ever go without watermelon sugar high, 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 watermelon sugar high. I just wanna taste it. I just wanna taste it. Watermelon sugar high. I just wanna taste it. I just wanna taste it. Watermelon sugar high. Watermelon sugar. Eta, bueno, Maialen Tellabide entzun eta gero, eta seirak gainean ditugula, ostirala agurtu beharko dugu, ez da? Ez delako ostirala gainera, solstizio, sua, ostiralen artean, gaurko ostirala da, ostiralena. Bai. Bueno, goiurik korrika alde egin behar izan du, eta noski, agur esan du hemendik, baina zuek ezin izan duzu entzun, eta guk agurtu behar zaituztegu. San Juan zu politak ikusi ditzazuela, zuen desirak bota, edo usatu nahi dituzuen gauza txarrak ere bota bertara, ezakit, ze plan daukazuzuk? Nik ez dakit seguro, baina gustatu zaide itxasua joan eta aurpega garbitu eta proposamen hori hasieran bota deguna, zakit ura eta zuan asketa hori, ez? Neri egin zait oso arraroa, bederatzi olatu bizkarrez salto egitea. Nik ugalkortasuna eta oraingoz ez dut beharrik, baina uste dut urrengoan ondartzara joaten naizenean bizkarrez olatuak salto egiten saiatuko naizela, ze benetan harrigarria iruditu zait. Beraz, bitarte honetan seirak iritsi bino pixkat falta denez, abesti honekin utziko zaituztegu. Your breath just next to my soul. I wanna feel oppressed without any rest. I wanna see you sing, I wanna see you fight, 'cause you are the real beauty of human rights.
Ooh, ma che bella, gotta get a ooh, ma che va, makes my body dance for ya. Ooh, ma che va. Keep calm and bigarren kafea.